Bueno, primo, hitz intigarri zurek, Baina batzutan esaten dute maitasunetik gorrotora pauso txiki badagola, eta bidali diazun herri maestuakin batzakiz pentsau. Ja ba. Nola azaldu mei koronavirusa. Aerrenekate bada azalpena hutsa. Barruan sartzen zaigun xomorro kaktusa, balkoitako berbenak, jolasak, marruzak, gu etxean leloa zabaltzeko kausa. Sofako superheroi izan denokuntza. Eta orain, kateakin segitzeko, bertso bat zor digun kuadrillako lagunari, agurtzan ezalduari, erronka botako diot. Ezakizuei ere nahi bezala, hilea paindegiak itxita dauden horrekin, hileakin arazoak suertau zaizkizuen. Zuei ere azial, zaizue hilea,